Kaixo, ni Josu naiz, Aizeberri konpartsakoa. Kaixo, ni Joander naiz, Atas konpartsako kidea. Kaixo, ni Gris naiz, Bizizaleak konpartsakoa. Kaixo, ni Pedro naiz, Kuartelko konpartsakoa. Aupa, ni Pau naiz, Mekauen kidea. Aizeberri konpartsa, Otxarkoa gauzoko konpartsa da, jaiotzez, gaur egun esan genezake agian matxerri osora zabaltzen dela, eta aurten daukagun dekorazioa osasun publikoaren defentsaren aldekoa da, eta bueno, programazio aldetik beti bezala kontzertu nahiko potenteak ditugula esango genuke, besteak beste, Janus Lester, Siberrutz eta Leiotik taldeak. Eta bestela, pues, kapoeira, albokariak eta denetarik izango dugu aste nagusian, beraz, animatu eta etorri Aizeberria edo beste konpartzetara ere. Aste hontan Zaratasen egingo dugun programazioa, goizean deko gumentzako jolaspilo bat, egin dugu bai fotokola, eta gero arratsaldien 3 taldie, gero beste talde pile bat. Mekauen Kuartel eta Bizizaleak konpartsek triangune osatzen dugu, eta gune antimilitarista, ekologista eta internazionalista gara. Aste nagusian zehar, triangunean ekintza desberdinak egingo ditugu, adibidez kontzertuak, txikentzako showak, dantza plaza, tango. Asteazkenean triangune eguna da. Goizean nekazal eta artisautza azoka egongo da. Gainera, astelen gauean eta ostegun arratsaldean kontzertuak izango ditugu. Astelenean La Tokokera eta La Hija del Nopal. Eta ostegunean Gaualdeko Asperena eta Txekoslovako. Triangunen gozatzera animatzen zaituztegu. Aizeberri, Zaratasen eta Triangunen gozatzera animatzen zaituztegu.